Jendiak ulertzeko ez nola ikire zure diruz harrerak. Aipatutu ikustaldiak, eta gero promoak. Orokorrien, netako gehiena da AdSense. Izta urten izan da oso urte ona promokin, eta izango zen 50-50. Promok eta AdSense. AdSense zer da? YouTubek berak ezartzen ditun... Iragarki posa publizitarioak. Promo dien nik egin jutenak, pues, maten dobet, ni saltzen dut enpresati, minutu terdiko espazioat nebidioen. Hori da. Horre promozionatzen be produktue, egin du be patu, guai dakate horrekin dagate urteko kontratu bet, eldola oso ongi. Urtekoa, horrek lasaitasuna ematen du, pensatzen du. Bai. Eta hori AdSense, eta guai, atetela kursue, karo, kursue ez dira izan beste hiru, bueno, extra Navidad. Eta adibidez, zuk pentsatzen dut, negoziatzen duzula enpresekin, zure prezioa eta hori pentsatzen dut denborakin joaten zarela zure edukia eta zure tarte horri balore ematen, baina hasieran nola gestionatzen zenun hori. Adibidez neri, noizbait tokatu zait ikusentzunezko bideo txiki bat egitea edo, eta eskatzen haute zenbat nahi duzu do. Eta eske da gauza bat ikaragarri nahasten ditena, ez dakit. Kontu da, ornatzen dola dena misterioa, zeti enpresei, ez dakigu komeni jende joikiatzen kobratzen diaun. Zeti, imaginatu nik esatetela hemen, kobratzen dela 1.000 euro, ez da kobratzen 1.000 euro, kobratzen gehiago, beha imaginatu esaten 1.000 euro. Orduan bir familiz negoziatzea zukin, eta esaten duzu, nekut 1.000. Beha zu bakizo, nien izela kobratzen 1.000. Orduan zu bakazu bazoi negoziatzeko nekin jeisteko. Horregatik ez diago esaten. Eta enpresak ez dara ez dira esaten. Zete, ni bakit enpresoi edala patzen beste honi 20.000, nik esan behar nekutela 30.000. Negoziatzeko eta jatzeko 20.000. Orduan da dena gerra psikologikoat negoziatzeko. Eta zuko nola eramaten duzu, gerra psikologiko edo... Ni gustatzen dakit. Ni gustatzen dakit bastante, ez dakit gustatzen uritzea gente, ureinen kontratat agentziatekin, behi ematen zuzkueten ofertak, ez ziren ainonak. Nik aldekin lortu nekabuz hobiek. Bai, hoi epatu zenun bideo batian, ez foro clickbaiten. Ni dakaten bentaja hor, da jetela bideo bat hobi jatean. Eta balien bakaia kontratu anual batekin, bigerna bideoi, dakate eskaseza reala. Zutortzen bazaneik prezio batekin, eta zaki gustatzen, zatut posetu dut eman behar. Etortzeko bestiat. Zeti bakarrazkat bi bideo. Normalen enpresai esaten duet, ingo nekezukin, behi ez dakat bideoik. Orduan hori adebik bazat, matuzuna negoziatzeko. Negoizu batean bideo batean, batu berko zu bestione baino gehiago, o ez zatea ber. Claro. Eta hori nola joan zara ikasten? Promoak eginez? Esperientzia, ikusten dut beste autonomo askokin hasten dena, pasatzen dakio mundu guziai, sektore guziten. Autonomoak hasien ez dakibie jartzen prezio, ematen dobe gauze jartzea, nin editori eta hola gehietan, itotzen dobe soldatanik, bereiek ez zebe negoziatzen. Eta denborakin, hori, hasi nintzen, janen lehenengo estafat ez, inen promoat oso gezki patuik eta hola, bideoen porkulo hartzea agentiai, horzun agentiati, eta gero, bideltzen nik horreuek eta hitzekin enpresekin. Eta zuk nola jarri diozu balore hoi? Ez, zegoain pensatzen dut, karo, orain Lord Drauk kontua da, milioi baino gehioko kontu bat, eta orain pensatzen dut badurla bere katxea, baino haunditzen joaten zinenean, ez? Ja, eske ez nakan ez, zu pensatu berko zu, dela variable asko adibidez. Zu balin begazu relazio bat enpresatekin luziako, igual komuniak izu patzea gutxio. Gutxio, baino... Beiztea luziako. Bai, karo. Orduen, nik ikusnena zan, eske karo, nik uritut relazio luziako bastante. Orduen nintzen enpresatekin prezio batien sola bastante ongi. Eta gero, fanitzen itzotzen.
pixket, nola esan, tanteatzen. Esaten enpresari, pues nire gehiago. Eta ber ze onartzen da, bien ze ez, eta ratu zema tanteatzen. Claro, eta hor polliki ez, eta horrekin ere gero ja esperientzia bestetara aplikatzen. O bapatin eskatu bati astakei bet, eta aldi beten bati eskatu nun bati astakei bet, eta ikusen eskaini zuten, eta zuten, ostia, bale. Jo. Osea, onutzen joan lehi zaiatu, berez. Bai, kontua... Igual zu guztezu zoela limitetu, galdezula Bai. eskatu hau, eskatzen duzu egun beten hau, eta esetzu, bueno, pues, ematen zugu hau, eta esetzu, ostia. Igual bai arte... Dela alden pixko eskatu bat, gehiago. ari bat, nolabait estiratzia, ez? Erraten duzula, pues, estirat hor jokua dela, ari Bai. estiratzia puskatu gabe. Eta batez ere, uri berkozuna da, AdSense fuertiat. Horren esan uri berkozula bizitek, uri berkozula egitezko komunidadeat, hor duen promuekin ez daude hain... Osa, dependitzen bezu promueta ez da puta da, zet igual iateaten ez diateatzen, eta ez dagazu soldata. En cambio, dependitzen bezu AdSensetaz, beti altu zuen bideo gehiago. Claro. Eta hoi adibidez, nik beti planteatu izan dut proiektu hasi nintzenetik, eta kuriosidadia ematen zitelako zere, baina euskaraz adibidez, karo, hori oso zaila da. Zen... Euskia zein berkoana, nik ustet, izen berko zan, jende ipatzen. Osa, nik uste dala modu bakarrek jego euskiaz. Jende ipatzen, edukian gatik. Arpidetza modukoat, eta patzeko. Arpidetza bidez. Zu, por ejemplo, zinakan idea itxego Patreon, honekin. Bai. Patreon ezen baina bat nau. Unuko amarro. Bai. Baza txarra. Nei Patreon ezak igustetzen, zeti, da ideat, Patreon da, como te apoyo. No pago por el contenido, bai, te apoyo. Dela, hori ezak igustetzen. Nolabait, ez da egin nolarran, ez da zure lanagatik ordaintzen dut, da ematen dizut, Hori da. jo, ez zait Kasi por pena, hitzatetzen, osea... baina ostatutan eta propina moduko. Hori da. Hori ezak igustetzen. Adibidez, zu zinakan idea itxeko gero aparte galderatzuk patronan dako. Egin berko ezuna da, ez izetea galdera anekdotiko batzuk. Sino izetea edukibet egitez jende nedena pato. Claro. Osea, nahi, por ejemplo, galdetzen niezu. YouTuberra izen da, pues, zein da beste YouTuber bat duetena problemak. Jo, que sea, has tenido movidas con Jordi Wild. Bai. Ez dutela urei, baina jongo bazan dago zer galetzen yezu hori. Galetzen yezu zenbat direzten deten. Jende YouTuberetaz nago jakin zenbat direzten deben. Galetzen yezu zein da horieten arazo hundina estafadoreatekin ekasu, olako zerbait. Bai, edukian nolabait jartzen yezu olako idea salseiru batzuk, de jende zen, bai, morbo, nedet ikusi. Bai. Eta hori, etxezu klub pribetuet, bakarrik, oindako, patzen, eta ematen dozu behi patzen den jendeai, eskubidea, galdetzeko urrengoa ize galdetu. Kartzezu beste futbolista ato, eta ze galdetu futbolista honi, bakarrik kluban dako. Bai, parte hartze moduko bat. Hori da. Eta izateko hori, jende patzen iragarkiekin ez dut uste aldanik atia. Nik ikusten duten bertze aukera bestela da, telebista askotan eta telebista lokaletan eta egiten den bezala, babesleen bidez, fijoen bidez. Karo, babesle fijoat, nik ingo nitun bigauzek, lortzezu babesle fijoat, potentie, behortako birrezu bizita bastante. Karo, bai. Bueno, menjakazu seta eta inditeke podcast bastante profesionala honekin. Bai, eta nire intentzioa da poiki ikastia, badakit badutela margen bat ikasteko, eta gero ja serioago hartu barbalin badut, segun aukerak, segun ze planteatzen. Bagizu zein berko ezun, itzegin lehen urgentzia sortzeko jendeai, egin berko ezu. Zuitio zu elkarrezketan horbeki, ez? Eta itio zu galdera morbosuek bakarrik kluban dako. Beie, bakarrik altu ikusi,
jendiek, sartzen da klubia, guai, osea, patzen dena, guai. Urrengo elkarrizketak jezunean, imagitu inbezu astero. Oia, pasadenaz, oi jazta. Ja galdu dezu. Bai, oi pensatu, Hori da ona, adibidez, Patreonekoa orain nik uste ez dutela aplikatuko momentuz, aurrerago bai, zen idea aurrerago iteko, baina bai pensatzen nula ze, hilabeteka edo adibidez, hilabete batean igotakoa, karo, urrengoak iten badu, bai, imaginatu, urtarriakua ordaindu biharrian, ordaintzen badut abendukoa baditut aurreko guziak, orduan ez du zentzu hilabetero ordaintzia. Claro. Eta hor, Marko zara. Sortzen zuten zilua josteko. Claro, bai. Ta ja bukatzen joateko, neri gainera baita, neri edukia sortzia eta gustatzen zait, nik hemen badute referente bat zein bizi dena edukia sortzeaz, kuriosidadea handia sortzen dit zure egunerokoa. Nolabait, lanerako nola antolatzen zaren, zeni orokorrian oin arte intuzten lanak izan kire, edo bulego batin, edo eta baite izan dut bat zela asko nere kabuz, eta hor sortzen kiren arazoiek ez, karo etxetik eta zure kabuz. Sofa onduan, ordenagailua, ez dakitze, distrakzioak, pixo batzuk nola antolatzen duzun, zure egunerokoa, eta nola ekiditen txuzun, arazo do distrakzio guzioik. Bagat oso ez dakat olako rutina espezifikoa. Nire esnatzeiz normalien zortzio behatziten. YouTuberra izateko goiz ez? Ez dakat horario streamer. De hecho, nik ustetzak itea lana goizien eta txaldien goizter. Zortzitetik aurrean nik ez detiken lanik. Horario streamer nada. Eta normalien hasten zuzenin lanien. Igual hartze kafea, baina normalien kafe eta ez. Zuzenin lania. Ne lana beti da ideztia. Zeti edizio pasatzen dut editoriai eta grabazio egiten dut jatien bite, no? Zeti ez dut itzotzen bideo asko. Orduen beti no investigatzen gaiek eta idezten. Eta hori dan egunerokotasune. Normalekin jut 2 orduko blokiek, 2 ordu lan, ongi gozaldu zure ongi jan, beste ordu txua eta ordu tapiko eta gero bazkaltzia. Eta gero atxaden sartzen baitu beste 2 ordu, perfecto. 6 orduko lan ordue, lan egune, Jolanda deiazi gustetzak ion bezala, ni gadoz no horrekin. Bai, askotan ere ordu kantidadia bino, kalidadia ere bermatzen bada. Ni askotan sartu jut jornada luz. Adibidez justo astelenien nahinen aurreatu lan bat eta sartu negiteko jornada txar bat, ez da 10 orduko. Baina ez da gazentzuik egitez egunerokotasunien zu sartzen baituzu 4-6 ordu produktibo, proiektibo egatetzen da horrea, aiatu zaitezke oso urruti. Bekara, normalien beti jintugu tonteiak, ez beti hasten gara. Netu datea 2 proiektu batea, eta egunotanen bitu lana 10 ordu, 12 ordu. Behi normalin ez da moduliko. Karo, hoi dela igual oso kasuala, ez? Karo, hori da zerbait asko hobe da, eta mundu guztiak hau berez. Uritzea konstantzia, eta sartzea ordu gutxi egunio, baina izateko konstantzia. Hori behin lan ekin etik jendetan ta igual, adibidez jendetan lana. Jendeak pensatzen da, jode, inbezu lan egin da lan bat, ez dakit, jendetan nintzen investigatzen beste Estados Unidoseko tiradorioani. Nintzen investigatzen pistolara bilizen, hostia, lan nabila da. Interesgarria. Oso interesantia, ikendete plazerrekin. Ja, jode. Ez no sufritzen hor ordenaren, ez den nahi honen. Bai, ordua begira. Ez que hoi ere, hor dago konzeptua ez, nik ez dakitela ze puntu ino den, ze momentuz ez dut bizi. Zure pasiotaz lan iten bazu, ez duzu gehiago lan eginen. Ez dut uste nik puntu hortar arte denik.
nik uste tarteko zerbait izanen dela, zuk aipatu duzuna ez, lanen nahi naiz baino gustura. Claro, ez da pasillo bat. Pasillo eure dezakezu momentu konkretu beten zerbaiten gatik, proiektu beten gatiko, behi zuen eguneroko lana ez da pasillo. Izen daiteke lan bat, elikagarrio, gutxio. Izen daiteke lan bat matuzuna pereza, izen daiteke lan bat ez dakizuna gustatzen, o gustatzak izuna. Pasillo, Osa, ez da bion berregon guzie irribarriatekin lanien, ostia, ze gustura inizen lanian. Eta zuk adibidez nola eraman izan duzu prokrastinazioa edo pereza edo gauzak beti do. Osa, ez egin zali horretu hortaz. Eta zain autonomo eta jesunen lan agarri zuteko. Eta ez azkazunien normalen lanien uretzen juzu fetxa limitiek eta hola, inberko dira gauza ontako, gaur inberko zu hau, nagazu jefiat, ikutzen potruek. Ez da gazunien hori, dena dependitzen dauzutez. Claro. Orduen, beti do pixket, izenberko zakapaz horri aurritxego eta atiatzeko gauzeko horria, bestela ezaiatu berri nioa. Claro. Eta zuk markatzen dituzu adibidez, ez dakit, bideo baten igotze data, edo bukatze mugak eta... Kontu da ikin dutela bastante con poca antelación. Adibidez, estatu batu dago kasu honen bideoa, jarnon data astelenien. Osa, jamaten hastiat lanien hortan, ez nekin noizko zan. Astelenien zanen izen bia hilendiako. Orduen, sartu nikin ordu pilate egun hortan, biltzeko ja editoria izerbait aste artean seitzeko akatzen eta, jartzen ju datak, emateko sprintoio sartzeko, berez ezakat kalendario bat ordenatuik hori galetzen malin badezu. Claro, ez dela nola baiteko muga data, baina bai dela referentzia bat. Adibidez, jakin dezaket bideoten itzobieten bideoa tobi. Osa, iatiaten itzobieten bideoa tobi. Adibidez, iate honetan itzobit bat bakarrik. Orduen, dakate iate guziteko hori. Urtarrilien ez dakizein bieten. Bat behi, igual bide behi. Claro, eta zuk, adibidez eta bukatzeko, sentitzen duzu presioi, hilabete honetan, bat indut, eta ez bi. Ez dakit, igual zuk baduzu, erranduzu ongia antolatzen zarela ekonomikoki, eta lasaitasun hori baduzula. Baina presioi bideoak igotzeko do... Presillo hasieran ez, baina gero denoi pasatzak egun ikustezunen itzozula bideoa gutxillo o bakarri bat, eta ikustezunen zenbakiek estadistiketan faten diela beraka, eta izala irezen diru gutxillo, nazkazula bisita gutxillo, suskriptore gutxillo, denei afektatzen dugu pixkabe, nila bate bastante ongi egia esan. Eta hori lortu duzu, nola, lasai hotzki hartuz, edo... Filosofia askokin. Bizi horrelin bazen internetetaz, lehenego goze jakin berkozuna da, inberkozula zu bizi mundu fisikoen. Zu bizi baza denbora asko interneten, pasatzen din aldiro gauze, komentaiuek, bisitak beraka, diru beraka, iken za obsesionatu asko. Claro. En cambio, zu, iken bezu lana, zu mundu fisikoen, itzoitu zu bidiuek, baina gero bueltatzen za mundu fisikoa, eta gazu bizi kampuen, pues... Ez duzu afektatzen beste, hori da... Hori da, jende ikuste hau, inberko ezula zerbait mentalmente inberko zala gorro... Egitez da, zekiezun nola bizi izan. Zu bizi modu egiten duzu, sortzen duzu realidade bastante. Afektatzen duzu asko. Eta bali maza personat, zadola egun guzie... Ratu guzien estadistike behiretzen. Ratu guzien komentario leitzen eta responditzen. Sare sozialetan abertzen jik esan duten hau, erantzuteko honi, mezuek erantzuten. Claro, igual dauz mentalidad gazon. Igual da bizitea munduko tipoi fuertena. Katu bezu erotuik erabat. Adibide hobena horrena xokas izan zen, ez? Pare bat urte. Zela obsesioan irudi argila. Igual da, ezin duzu, igual da fatia psikologoa, uritzia filosofia asko, bizi bali mazaola, akabos. Kontua da gehiago biziko itura horiek ez, eta nola bait tartia edukitzia do distantzia internetez,
eta ez... Claro. Bai. Guai bezala, guaixi bertan gode hemen, Don Esteben. Elkarrizketa deikien. Guaixi bertan aldaion, interneten tipuan nahi insultatzen tranquilamente. Bina... Jon deiela, osea, Bai. ne realide goi hemen. Ez dut afektatzen, imposible. Eta hoizuk iten duzu haunitz, nik pensatzen dut, Nafarrunta ez dago eduki sortzaia haunitz, eta ez dela Andorran bezala inguratzen zarela zure laneko jendiakin. Bazkala honbetzu, Bashcraft adibidez. Bai. Bashcraft idatziko diotela baita, ze pila gustatzen zaidu ere edukia. Nik esango dut etortzeko. Ederki, hola mezu zuzena. Ta hoixezuk, pensatzen dut baloratuko duzula unitzez, adibidez zure nik hau entzun... Uritzea laune bizi guztiak. Ta nolabait internetetik guztiz kanpo da oin jendiakin, ez? Urasoekin, familiekin, ez? Ze... Dabidak beste realidad bizilen, beste ideatzuk, zu pensatu zazu, azkenia YouTuberen artien muitzen ideak eta die beti igualak. Da burbujatien bizitzea bezala. Eta uritzea betiko kuadria eta betiko launek beste ideatzukin, launtzo zuri itzea los pies en la tierra. Bai, nik uste garrantzitsua dela, eta kasu guztietan, eta orokorrian, anistasuna nik uste orokorrian... Hori ni da bidazka gero launek ibiltzen dena marketing digitalien, eta ibiltzen dena YouTubeen debei, eta debei hori oso ongi, zeti beti... erreferentia. Joten edizik beraiekin, ofaten izinen marketingeko eventuatia, eta matuzku beti idea pila, eitxeko nekanalien eta... egiteko negozibioko. Informazio jakinduri ikurri direla. Hori da. Horeka, ez? Nik uste. Hori da. Horregatik ematen du beldorre fate Andorra. Zeti pesatze, fango behintzen Andorra. Claro. Azteko, nahi irutzen akit korrekto, fate Andorra YouTuberrak eta. Izango zen, denak idea iguelekin, ideologia iguelekin, bakigo bainaz nola dien, rato guzien hitzitzen kesi... Maldito Pedro Sánchez, los impuestos y demás. Fango zagiten buru erabat. Horregatik horia beldur gehiena amatu dutena. Claro, bai. Eske azken ino sekta modukoa. Burbujat. Bai, arrisko handia dute. Pues jendiei kaso burbujekin eta kontuz.